hau zera honea. Amatxo, eudiazko egiten du? Ez, maitia. Hemen, ez du sekula euririk egiten. Goen, bani. Eta arrazate baino garrezkiagoa da? Beste bizitza maila bat da. Zoriontsua zarra. Egiten nintzen puzlea amaitu du. Zortzinik pieza dituena, gaztelina zer irudiarekin. Zerez, aukera bakarra daukazu. Esan duzu ezer pertsonala horik esateko? Ez? Ai, maitia. Falta botatzen zaitut, izugarri. Daitxesak duan bakoitzean, erantzun gailuak erantzuten dit. Eta gero ez dira zure hauetan. Venga, nola demontratuko dizu telefonoa zure hita dagoen amak. Ez. Ama ez. Murtxako apartote batean bizira. Bidaia batean ezagutu zuen gizon batekin. Zure amagaren espiritua izango da. Ez dut uste. Zure arreba. Ez dut arreba. Hauzo bidere bat. Ez dut inorkin hitz egiten. Bazarra gonken.